Dabilen lanbidea garai berrietara egokitu nahian. Euskara izateko zuzendaria, emango eta gainontzekoek segitazioa hartuko Mila esker handi bat, zinez. Azteko pertsonalki. Arazoan ez garen oso klaski, segurako giroa izan zelako. Zer moduz goizio? Oso ondo, pertsona askorekin hitz egiteko aukera, elkarrizketa asko, historia asko eta milaka kilometrora baino etxean bezala. Ataria, on.eus atariarentzat! Gazteak gu izatea, beraz, saiatuko gara eskertza hori zuei adierazten. Eman eta hartu. Eman eta hartzen du jakintza eta jantzi egiten geha. Zuen denona da gaurko mugarria. Txau.